sortutako krisiaren aitzakia, honen aurretik ere urriak ziren eskubideen galera sistematikoa pairatzen ari gara. Langile eskubideak, osasunerako, hezkuntzarako, etxebizitzarako eskubideak. Eta horren ondorioz, herritarrak gehiago eta gehiagotan ari gara kalera ateratzen. Oinarrizko eskubide sozialen zurtziketa prozesu honekin batera, Espainiako gobernuak beste behin legeak birformulatu eta kode penala estutzeko bidea hartu du. Parte hartze politikorako ekimenak eta protestarako mobilizazioak are kriminalizatuagoak izan dira. Beldurra, zigorra, errepresioa gailentzea eta kaleak ustutzea dute xede, baina guk elkartasunean oinarritutako gizarte baten hasia daramagu bihotzetan. Eta egunerokotasunean guzta jasotzen ari gara. Herri honetan aski ondo ezagutzen ditugu salbuespen lege horien ondorioak. Urte luzez izan gara herritaren erantzuna izilaraztea helburu zuten halako neurrien laborategia, eta oztopo-oztopo inteligentzia eta zaintza kolektiboa garatu dugu autoritarismoa dantzatzeko. Badakigu neurri hauekin errazago kriminalizatzen direla herritarron protesta eskubideak eta herritik herriarentzat plazaratzen ditugun egitasmoak eta alternatibak. Horregatik, deialdi egiten dugu neurri bidigabe hauen aurrean beldurra galtzea eta desobeditzera. Ahotsa.info